Gaur hasiko gara, bueno, gure ekitaldiak antolatu ditugu batzuk apirila hontan eta hau da lehena eta aurkeztuko ditugu urtasunen irudiak eta kolektibo bakoitzak bat eramango du eta azalduko da zer den kuadro bakoitza, zer irudikatzen du bakoitza. Bueno, guk badakizue eskatzen ari garela eraisten monumento hau eta hau da pues hori, pues beste modu bat erakusteko gure jarrera eta zer nahi dugun hau egitea. Ez gaude ados resignificación ospetsu horrekin eta aprobetxatuko dut hori esateko zuzendari hori hanka sartu duela, zen eta berak mantendu behar dela hori independiente eta partidu hartu gabe gutxionez publikoan. Bera da Martin Zabalza da zuzendaria, Memoria da Convivencia en zuzendaria eta nik uste dut hori persona horrek representatzen du kolektibo guztiak. Bai ados edo bai kontra, baina berak badauka bere jarrera, baina personalki, baina publikoki neutral egin behar da. Gure jarrera da hau botatzea, hau eraitzea eta kito.